Noa Santzet naiz eta egingo dut balabaren oinarrizko mugimendua eta lehenengo zailtasuna izango da gola iran dagoenan horrela hartzarena eta bigarrena kamisetarena. Kaixo, Noa Santzet naiz eta egingo dut Diabloaren ariketa eta bideoa. Egingo dut oinarrizko mugimendua seilategoa eta gero lehenengo trikimailoa izango da Diabloa makilaren gainetik pasatzea eta bestea Diabloa gorantz botatzea eta hartzea. Kaixo, Noa Santzet naiz eta egingo dut txinako makilen bideoa, egingo dut oinarrizko mugimendua, 10 penduluak eta gero lehenengo trikimailoa izango da makila gorantz botatzea eta buelta kanpotik egitea eta bigarrena berdina gorantz botatzea, baina buelta barrutik egitea.